Kontatu gero, gero zelan izendan gero Aranzadirena eta guzti hori. Arantzadirena neuk iztekotolako zeren direk nire aiztia izenda horko promotora. Zorotzen bizidana. Egon da beste lengusu bete, haite partete lengusu, bigeran lengusu da. Da, ari gaz, zuberte de berbetan da, ari preguntu izo. Zarek etxulia lagrebetzun, arantzadiko aso, zinun bat edo daute. Preguntu izela, zuk ezin nuke osabia olantzik eta olantzik ilzanata. Bai, hori artestuin bida non dauen edo zelan izendan da. Ni ez diek sortzela, non dauen badakigu. Da zelan izendan bezpliko eskuendi bai. Baina, bueno, barantzadiko ine sustertuko du hori. Non dauen esaten gozute. Aiztiak esortzela, urleiz eta urleiz etxien ondoan. Da datoak angoiz etxeko atekiez. Zein da baserrizen izena? Marmis, ez da, ma? Marmis, barak dizua da. Marmis, Marmis, mendatatik ernik erantzan. Da ez dakit baserriz ezabantiko nizena. Marmis deitu batzu beti eusuari. Bai, eusuari bai. Eta orduen jarri zinena Arantzadirekin, hori gutxi gora bera nosaz izan Arantzadirekin, holan hartu emona? Aurton izan. Eusten izan. Aurten gurte barruen izan. Bai, eusten gurte barruen. Dana dela, gu ara joaten ginen. Beste batzutan joan izen gara. Da lelekos kurtzi eta konteizu igual ama. Bai, lelekos kurtzi erotiko. Da, haitite joan zen, nire nebiak azpan, nebia borbek askondute. Borbati lepuan hartute kurtzia, leleko trenien. Sortzatik ernik edo. Da gero garniketik mendetara, kurtzia eroten. Da, hango etxeko apelagundu utzien, kurtzia non ipini biz, non dauen, horren datuak. Gero bebarzizte guen du. Gero Gernikako bombardaketaren 50. urte hurrenien, ipini ginen kurtze barri bat. Barri bat, ustel dute guen. Bai, ustel dute guen. Da orduan joan ginen familize osoa. Ikusten. Bai, joan ginen hainbat generazinoko izan, bai, joan zan txikitxo esan hori. Eta joan ginenan, da, bueno, bai, pine ginen, kurtze barriz, beti pentsau izenduleko, antxe dauela. Antxe dauela. Da gero barriro joan ginen ama, 2012 Bai. 2012 be barriro kurtzi hori ondatute egual, eta horren ipine ginen kurtze barri bat. Nire holan akorduz, 3. kurtzi izango zan. Da horren erretratu ipine ginen berie. Da, bueno, engenuen, beti egiten genuen, Eta... Ginen zen, beti egiten ginen, ara joaten ginen, beti egiten ginen... Zue jarraitu. Kantetan ginen, eusko gudaria kantetan ginen, da gero euskadi esaten ginen, da hori zeiten ginen beti. Eta gero ja, Arantzadikoena jarri ginenetik gero kase harremanetan, pasaren abuztuen, deitu oskuen nosi zengo zan induzketien ozen guren, errez aurkitu dela ez oskuen, ze, bueno, gitxi gara bera, amak esaniko lekutik edo baserrikoak esaniko lekutik oso urrien egoan ez dama. Da, joan ginen, hainbat familia hortiko joan ginen, induzketara, eta ikusi gendun, purka-purke, nolatara eben, bai. Oso, betakit, emozio handiko momentu izan zen, niretza bentsetan bentsate. Eta, bueno, ganera ez da momentuen joan eta han ikusten duzula, ez da, purka, baina, bueno, da, horbek emon gindu zenan, ez da, hiru bete ordu ere gindu zen. Ez ginen induzketa amaitu arte ikusi, baina, bueno, gero zauzkuen, aden probak enbieziela, eta gero, esan zuten. Enjotzi esan probak, amarit beste aiztieri.
Zelen beradan, beriak izen Bueno, digena zuen. eurok esate euren, osa bie da, baina, bueno, arantzadikoak esazkuen bai hori pentsetu zuen, baina alan da guzti be, pruebak egin bidez. Eta, eurok euren nien egozion, oso hori da, eta horrek ez eurekin zalantzarik, bape. Batez beronek eta aiztak ez eurenekin zalantzarik. Ez. Eta lehen guzinek, ez. Baserikoak beti ezauskuen izin zen da. Egia esan kutzen ondoan egoan, Bai, da orduen, etxien ondoen. Bai, basarrikoak egon ziren gehoa zan, eta, bueno, arantzarikoak, larraritzuko betorri ziren, eta, bueno, hainbat, gero, komunikabera bidie betorri ziren, jente asko egon zan, da, batez hori, mozin handiko momentu izen zen. Gero, geratu zen, probak egin jotxe izan, gero nite esan do moduen aizti hori, eta, bueno, deitu oskuen gero arantzaritik esan ez, baietz. Pedro Sala, Pedro Sala.